Joando Ronsoro Ilarregi, Joanito ona esuna. Amairu urte ginazen izan itzazun, eta berroita zazpi urte inditut, itzazun. Eta nahi pasetan gau itxarrena, o momentu itxarrena, arrantzan arduran ibile ginen, darra egin duen harrapatu, eta hor duen izatezen, ba, patroi ordekoak eo, patroi jalota abiatzezun, da bere anatia zetorre leman, da ni aita iguardieteko makinan. Ondarroi gainene horri izango nienun bait, eta handik Donostia gatozela, patroi jintzen geitxeo kosta harrimatu. Da, Donostin punta bitan, bi puntetatik eta ziorri latarten, oain ole itxasuak ezazitu. Demokritu patzeo barri hortan horritean baku bat iteo, kalauak izen hon baku txiki bat. Arren gainea, sartuko ginen oski, ni makinatik atean izan gara jan ikusten hon itxasua, beste olatu bat izan maliz, ni tripulazio guztu ja angalduko ginen. Portu etorre ginen gara jan, patroi zebilenak inork itxik ez joan ezan, nik isilik honun, da goizen orduan zazpitan zen atatezan, Donostitik hori joa, eta gizona barren alautez, eta zuzenen etorri gara izan zuen, itxea, zuztu hartu, eta zer dut. Eta gaino zen, ze esan bezuk. Arratia egin berre dianok, arratia egin, eta beste gauz bat ez da, zehatzeko gaino pasi izan du zait, negun, txitsarrotan hasi, enerua ho, nero arde jauli zaberre ondoen hasi, zanatu gainen, txitsarra apur bat hartu genuen, ogo ikakau, itamarre, ogo ez da izartu genuen. Puente azpin argi txiki bat egitezun, apuri ikusteko, launa kajak apartatzeko. Radara martxan jarri nuen, da zauzko kostan enbarkatzen jo jotze ziren, radar horrek. Geldik, kubierta launagan, apartatzen da geldik, ani joan ibere ana. Ni horre atzen ari izan bezala, beak tak, beak martxaka. Lesteaka. Hor joko barra pasaren duen, ditxazpe gaina eta horri izan, da ua aurra berriz eta. Alako aten izan, bueltatu, ne barku hori. Hor joko barra eta moliarri tarten gelitu izan, barku hori paratu izan, berean aliatu izan gara jan, argi piztu nituen, da kontra bat iztazan barku hori. Fuera borda botatzen aizan, zorieka botatzen aizan, da launo hainun ezautu zein zan. Botatzen aizala, bai, hiko puta, etxek izan, apagala luta bat eta bestia. Uga mitzat, kubierta hojendiak, oi, eta gaz, ruo jo paketek eta bota. Hori ala pasazan. Udara etorri zan, atunetan hasi ginen, destekin Nikola zan izango zan. Koru nianen ibilian darraik ez da, lesteaga gatoztila, horri badeo bainan eo, zonarrak pusketa jote zitun, dago nio, beita biro bat obin faltago ginen. Zari ebota ginen da ginen lau bosteo, Nikola da lista kuadrila ginenak, inginen beita gine osatu, eta berrez da, leste, rumbo leste. Kudiro gaine hau letorro ginen gara jen, aurre kuadrilean zeon, han, atuna zardan, motorra eman egon, da, uste. Ez, izurde dituk. Barku bat zehon galitu ba, merkanteko zurat ba, abire bizken batekin jo. Ni harrimatzen nahi nizan bezala, beha berrizek eldika, martxan ez izan barku hori. Aurrat. Halako baten, eta bezerra oso nera indi jo, ne barku horrek, eta gurean abei da. Eta puentetik atera eta metraletakin. Zehatu zen da, barku beha zen. Nik ezautu, gulguri, arre guri ezautu, eta nik egu ezautu. Eta barren ezamutila da ezautu nun. Fusilak izo nua, beltza zen. Ezautu nun. Barku nizena guen digemen degat, N-O-R, NORK. Panamen jua zen, barkua. Bitan, bai, bitan zen gauza nola tokatzen, hor jo korren N-Eron zatu, eta geho, agustu alde nio barri ezautu. Nik pasetan ez du azotik amenea, dioitan pasaia, uan fuzilagin, metraletagin, ni makurtu da, eta aurreko, eo, lasai, ez diketze gotako eta. Oa, playa de bako duzela. Eta bitan barku beha, eh? Bartun berka, bai. Egun boa mila ongo gina, kostatik gen.
kontratista nor behin ez zaituzen, NOR, panameinua zan barkua. Gauza nola tokatzean, egosan nahi dut, zehatzeko. Nipazetan tatu txarrenak, bitan hori dien.